Kaixo, Elias! Kaixo, Eugeni. Zemur! Ondo. Aizu, mila, esker etortzeagatik benetan. Ez da zer. Zuri, eskerri asko. Elias, agamularia. Bai, hoi da. Bai, ematan ite da raun. Ta ondela hau laugarren urtia da. Ta, bueno, hortxe gaude guztua. Zagautzekoa zera, Hoi da, Zarauzkoa naiz. Eta Zagautzeko klubean hasi zinen 2021 okerezkoa nago, Bai, hasi nintzen be traineruan, hor urte bat inun, urrengo urtean etzen be trainerurikan, eta geho ja untzira, eta hor 3 urte niko. Zergatik agauna. Azkenean, ze izan zen, pixka arrarua. Nik saskibaloian egon, koarriakoakin, eta bagenekin urrengo urtean ez genula segiko saskibaloian, eta esan zinan ze kirol probatuko genuen, eta esan zin, arrauna joa da probatzea da. Joian arraunea, fosoa, ikusi genuen, eta guztua gauden. Eta gero esan zigun horkoak, gorka zegoen hor guri eragusten pixkat, eta esan zigun, aztian zein entrenatu izango ziala, larun bat eta egandia, parrandaik ez, eta koarriakoak esan zuen ez, parrandain inaizula, eta esan dut nik, aprobatu ingo, eta zemoz da hon. Eta hortik aurrea, mentxe segitzen. Baina agaunak ez dizu usten paganak egiten, ez? Ez. Ezin nahi parrandak, ezin nahi. Ja, neguka eraina, ja moztuteena, eta ja dena serio. Komentatu dezu, hau etik saskibaloia. Bai, hoi da. Zenbat denbora egon zinen. Initun 2 urte saskibaloia, eta saskibaloia baino lehenuo 6 urte eskubaloian. Ostia. Bai, osatena baloiakin, zerikusia. Eta baloiatik agaun bat izatega eskuautea aldaketa bat izango zen. Bai, aldaketa bastante handia zen. Baina baloiakin ez da ejerzizio oso fisikoare ez da. Eta orduan gorputza ez da beste lantzen saskialoian eta eskualoian. Gero arraunean ja pesa egitean eta ergometroa egitean, eta ja notatzen gorputza pixka ja aztuntza, pixua lortzen nula, indar gehionak ala, eta diferentia, baina polita ere, bai. Nagusiki, zer aldaketa nabaritu zenu eskubaloia eta saskibaloietik agaunera pasatzeko orduan. Batez ere disiplina, hoi batez ere, eskubaloia eta saskibaloia azkenean bazan, kuarria taldea ginean, eta kirola egiteko, sin más, larumetan zan parrandain, eta lasaian nintzen, baina gero arraunean etorren nintzen nian jazan, aztian zein entrainen du, bakoitzak altzun bezala entrenatezun, altzan dena emanez, eta akizton girua zan, eta entrenatu bakoitzero izer ditzen, eta entrenatuare gogorro asko zian, eta eta gauza diferentia zian. Nik gustatzen zait denagatik galdetzea. Orduan geratuko gara pixka lehengo kiroletan. Gero itzuliko gara agaunera. Nagusiki eskubaloiak zer eduki behar da gehien bat kontutan. Bueno, azkenean, eskualoia apuntatzea, zautzan ez eskualoiak indarra oso handiak, eta txikitatik gehienak eskualoira juteia edo futbolea. Hani izan nintzen, eskualoia jute zan horietako bat, eta azkenean ez da zer eukide, goguak biltzeko, eta azkenean talde politaitea, giro politaitea, eta guztatea eskualoian. Gero pasazinen, saskibaloia porteria batetik
Ganazta Hoi da, batean. bai. Hori ere aldaketa bat izango zen Bai, bai. zuretzat. Bai. Azkenean, kuarriakoak esan zen jute oso askalo iraz, talde osoa kuarriakoa zen da. Kriston parriak zian. Ze kuarriako biru baloi ikutu etzuenak, da partiburo kriston parriak zian, entrenutan kriston parriak, Bai. denak kuarriakoa da. Kriston urte hona juntzean bi urte horiek. Gogoritzapen onak ditu. Bai, kriston oroitzapen hona izan zen. Baina behin saskibaloia utzita guain bai agauna dator. Bai. Saskibaloia utzita ja, arraunen hasi ginen, eta hortxe zeitze gondigan. Zagautzeko taldean, Hoi da. zure taldean. Bai, zasko taldean egin hasi gomora etxeko taldean, eta aldeten gehiena, hor zirikoet. Asiak poetas Bai. entrenatzaile. Bai, aurreko etorri zaunen, baina... Ikusi zelo, Ikusi nuen. asiak! Bai. Zemuz zagauzko taldean. Kriston ondo. Kriston gozada. Bai. Kriston girua gau. Kuarria bezala, kriston parria ja. Axermeare gusta horrekin, da, gozada. Kriston, la hostia. Zeruki behar da kontutan agauna egiteko garaian. Batez ere behar kontutan, aparte de kirola eta dala, asko sakrifika behar da. Osa, atara denboa ez da asunto betikan, entrenamenduak kumplitzeko, gero aldan obren egoteko, ez gaixotzeko, ez lesionatzeko, ondo elikatu behar da, ondo deskantzatu behar da, osa, aldezun euneko hogeian omertzea arrauna alizateko, zu eta aldezun gehen aportatzeko taldeari. Sakrifikatua da, Oso sakrifikatua. Sei egun entrenamendua Bai. bat jai, baina jai eguna horiek ezintzea pasa nola bai. Ez, jai egun azkenean da, deskansatzeko, ez da hortzik adiltzeko, ez da festa maten, beste aktibitatea egiten. Azkenean deskantzua oso importantia, zei entrenamendu indago aztian, eta konton hartu behar da, deskantzua. Zenbat denboa entrenatzen dezu Elias? Aztian zei ditu, eta ez da, lehorreko entrenamenduak gutxuera, ordu terdi jutea, pixka gehiago. Eta uretan, segun, joa sartzea behatzitan, eta amabita bukatze, umaten ez dutan behatzitan sartu eta amaiketan. Segun da, uretakoa, más o menos, ez da, 2 ordu terdi jutea, gutxuera. Goizean. Hoi da, bai, goizetan izan da. Goizetan entrenatzen dezue, ja, zagautzegi egunon esateko. Bai. Nibete komentatzen ez, agauna dela, itxasoaren menperagoan kirol bai, zu saskibaloia edo eskubaloia egiten zenuen kantxara zijoazen eta kantxa beti igual zegoen agauna ez itxasoari egokitu behar da ez. Bai, azkenean arrauna uretanitan kirol eta egokitu ere zu itxasoa eta baita errekare bai. Bita estropa ere mua bioiek izatea eta hor entrenatzen ditugu, sortzia eta hor entrenatzen dugu temporaiteko eta hor txotea jotake. Zena temporada osoitek gehien gustatzen zaizun epea edo momentua. Ez da esan egia zen. Ez? Nik egia zen, temporako estropa dena disfrutatzen dut, dena, bai. Gero, txekua, beti berezia txekua. Txekua. Txekua beti familia eta lagunak ikustea jotea eta aurreko urtean ezin nuen jokatu,
gaixo jarri nintzen justo, eta Ah, pena bai. nire eman zin, baina, aurten jokatzen dugu, eta, gustatzen. Gaixo jarri zinen, baina ni galdetu nahi dizut. Daramazun urteotan lesiorik eduki duzu. Justo ni naiz bate lesionatzekoa. Ezin bizitzan lesiona hori esan batez, baina gaixotu asko gaixotzen zen. Asko. Arreko urtetan hilabetian bi aldiz igualo. Asko. Baina hori pasatzea, nik eukin gaztea gaunitzenean bolaga bat nun dena hartzen nun. Nire baino laxe, eta bazpare, ekipoko batzean bildurra eukitzen gaixotzeko, eta ni nire boteia propioa zinta beltzakin, jakiteko neria da, eta jorre esartzeko. Eta kobezkoa baian, nola ebile zinen alako abazea. Fasta eta. Ez. Azkenean, aldetero goren azaintzen zehatzen nahi zaina, batzutan gaixotitea alare. Komentatu ditugu entrenamendutik ikasoga. Eta ikasoan estropada batzuk egingo zenitun, ez? Azkenean, aurreko urtean estropadena jogatu nituen gaixo neonak ezik, zauzkua eta deustokua, ez dela estropadenak, eta itxasuan jogatu genituen batzuk. Plentzian estropa honek genuen, ondarrikoare kiston estropa juntzan. Normalean itxasuan ondo ibiltzea, gu azkenean zautza beti itxasuan hobeto ibiltzea. Eta batez ere patroak asko laguntze dugu gaizka, garbendiak asko laguntze dugu beak ontzia eramaten, eta gauta hobeto aigea, urtero salto pixka diten, eta aurten gauta hobeto jutean. Estropadak gero duten momentu unkigabe itxasoan, eta agaunean zabiltzala, eta ez? Itxasu asko gustatzen. Zautza zeako herri baten, beti ondartza eluan eukita, eta txigiratik ondartza, eta udara osua ondartzan egon da, ezken itxasuak relazio handiak gau, zauztarrak. Gute zagautza gau, uragan etzeate eurikik ateatzen. Egia esan, beti uretan. Hala, asko eta segura eta... Ondo itezue. Bai. Estropada komentatu ditugu, baina ni galdetu nahi dizut. Agaizatu baino lehen. Kontxako banderarik bai, intezu, edo ez? Bai, klasifikatoriak bai. Irura, jogatu dituen irura jogatu ditut. Bai, eta ondo, esperientzi polita. Esperientzi polita, Donostiako kaian. Bai, oso polita zinean. Traineru pila, eta girua, eta jendia, eta animatzea, eta... Polita, klasifika bezik egin dika, beste urte mateako utziko, ez dara polita, bai. Lanotek jonda zinen ikusile bezala. Egia esan, nik arauna erun bate zeitzen, ni arauna zarte honenak inzertzan espaldina, estropoarenak inzertzan, ez toletia zezerren egin, nik egin ideik ezertaz, eta urtea pasara, juna ez engantzatzen, eta azkenean hortxe genitu nahiz. Suposatzen gehoztek ongo ala ikasketa prozesu bat teknika nola. Egin zogetuk lanotek ez bazenun jarraitzen esfortzu bikoitza izango zen. Bai, ni azkenean estropata ditu ikusten kontxa igual batzuta, baina azkenean ziaro galdutan egon. Eta baina Jesus Mari zea, gure klubeko laguntzaile handiretako gaizka arbeina naita, bea hasi zanei fosuan eta laguntzen, eta entrenorekin batea horrenakin, eta
pixkanaka laguntze zinfosoan, geho, uretako entrenatuan ere orenak, eta hor pixkanaka avanzatzen jo nintzen, ikasi arte. Eta gainera, oso polita dituzte, jendeak izango ze tontak egia, baina benetan oso polita dituzte, entrenatzen dezuela, uragari begira. Dena da, uragarako. Hombre, bai. Azken asko esate, edala, alperrik egodala inbeste entrenatzia, azkenean entrenduak luzeo idea tempora iruia eta izatea, eta entrenduak 6 eta inguru izatea, eta jendea esate, alperrikak egodala inbeste entrena, baina azkenean kompetentzia jartzeu niveloi, eta besteak entrenatzea hauek zure gutxio zintza izan. Orduan, dena zehatzea aldan gehena entrenatzen, aldan oberen agoteko temporadako. Eta oberdako talde lan haungiga, ez da nobanakako zeba paizuketa taldeko lan potentzia. Bai, azkenean ergometrokoa, entrenatuak eta lurrekoak oso gogorra izate atzutan, eta taldekoak egitea beti asko laguntzeu. Albuan eukitzea bat, zurekin ergometroan tiratzen asko laguntzeu azkenean. Zerako gaunak zutzako beste kiloi batek ez duena? Niretzak batez erakana sufritzea. Ekipuan sufritzeula asko. Osea, estropa azkenean, sisko bugatezu, estropa bugateo, tope sufritzezu, baina giroan, taldean sufritzezu, eta hori gauza kurioso izaten eretzako. Bestetan, beti baloiakin bakarreka jutegea, eta ontan traineru baten denak tira berdeu, bestera ez dijo aurrea, eta hori denak sufritzeu modu berea. Eliak, nik aldetu nenezuk, guain komentatu dugu txapelketena, uragari begira, adibidez, eskubaloia eta saskibaloia desberdina, izango zen txapelketak edukiko zenituztek urtean zehar, ez bakarrik uran, ez? Azkenean eskualoian eta saskibaloian txapelketak urtean zer izatea eta udara jai eukitza, beste kirol askotan bezala eta diferente izatea. Azkenean udara normalan izateo disfrutatzeko ala, eta parrana, eta ondartza, eta ez da izan, baina arraunan beste modu bat disfrutatezu gara. Azkenean kompetitzen, eta estropakin, eta entrentutan, eta modu diferentea disfrutatzeko. Zer ikasi duzu agaunari esker? Disiplina, batez ere nik arraunan disiplina, egun txarra eukio, egun hona eukio, alare entrenatzea jo bertzala, aldezun gorena zaindu, eti dena eman, entrenatuak ez faiatzen saiatu, disiplina importantean nire ustez, arraunan ikasteana. Bidaia etzeko aukerak ere, emango zizun. Hori polita, azkenean arraunak jutezea kostako herrita, gantxoe, mutriko, eta polita eta azkenean pixka ez da juten oso urrutia bidaiatzen, baina Euskal Herriko txoko politenetakoa ezautzei duzu, eta oso guztia. Kostako txoko baten gatik galdetuko benezu, zendatuk izu gogoa. Hola, portatu entuan. Elantxo, esan gure aurreneko bandera hori izan zen, eta kriston poza izan zen, aurreneko bandera elantxoekoa bandera 2 urte hori, eta aztuko inoiz da. Ni elantxoea joteko pendiente dakat. Polita, oso polita elantxoea. Gogoa dakat joteko gaina, nahi ikusi, goian dagoen biribilgune hori. Autobusa. Nik hori justu ez da eguzita, beti estrompeta eta beti galgotera gehagu, portutik aniltzega eta hori ez da eguzita. Agaunak hogei indezu lau bosteko
urteko ibilbidea. Bai, Nola logatuko zenuke orain arte egindako ibilbidea. ez da, oso ibilbide polita, egia esan. Osea, aurreneko urtetik oain artekoa oso polita. Kiston, talde girua, oain arraunai asko berdinak ea, osea, lagundenakiak igual zeitze deu, eta espero beste 5 urte igual izatea, beste lagunko harri igualakin. Zagabutzen jarraitzeko asmo. Bai, Bai. aldeten den guztina saltzen. Aldeten dena saltzen eta eta nire herrian eta guztua. Agauna. Eta girola ere bai, baina zuk ere zure bizitza indezu, eta jaio girola egiten bestela ze bizitza. Zuk ere ikasketak edukiko dituzu zein zenun. Nik inun robotika goi maila, eta gero unibertsitatea jo nintzen, robotika ikastea, baina utzi inun, ze handik izan zen ez eta utzi inun, eta aurten lanian nago, eta arraunian. Zergatik robotika. Ez da, ea zan, teknologi mundua eta beti interesatu zait pixka, eta zantzien oteitzakoa batzuk robotika da probatzeko, eta jo nintzen, eta guztua ditu nintzen. Ze musika entzuten duzu? Musika, denetik gana, ea zan, talko, zezate, ez da, denetik ea zan. Ea zan, DJ-a nina, ekipoko DJ-a, ni jartzen musika, horre, ergotro kontrean dutan, eta ni jartzen, eta guztua, jaute. Osea, klubean musika nahi badute, bakiten hori eskau, Asko kejatzea, musika da. Beti iguala jartzen dutela eta, kasu egizien eta nerea jartzen. Oisa musika ezadea, ez? Bai, ni musika asko haitzen. Asko haitzen musika. Kontzertuta jute ezea? Egia zen kontzertu gutxi eta jo naiz, askotan festitan daiteo da gutxi eta jo naiz. Baina, haitu bentzat egunero haitzen musika. Niago, baina, zaletasunak edukiko dituzu. Bai, batez ere marraztia eta gitarra jotzet. Bi horiek diane zaletasun guztiak. Bai, Zipolita marraztea. Bai, azkenan aita txikitatik marrazten hautsi zin, behar marrazten nintzea da. Hoitzen juten, aspertuen honian eta ez da egiten zein, marraztu gitarra. Eta asko ikasten da marrazten, nik adibidez lehenu marrazten du, guain ezagaz, lehenu denei adibidez laguntzeziak imaginatu pasatzen du edo lagoru segidan marraztek nire munduan itxita musika. Azkenean, marrazten pixka konektatzeko asko laguntzeu. Eta gero, juten nintzen kalea, eta dena ikusten duk beste perspektiba batekin, ez? Bai, azke... Olako zaletasuna eta asko laguntzeu. Estresauta zaudenean, pixka da jonan zoakin, eta... Ondo, etortzea. Eta gitarra joa eta ez profesionalak, baina ikasiko zen ditun akorde bat. Bai, akorde bat, eta punteo pixka eta ite, bai. Bai, batzutan, estropeta aurreko urtean doble jornada eraman non gitarra, horre estropa batean da. Ekipoko gino ginen orkalian da pixka baguan egiten, eta parra atzotatzeko ondo. Eta ez jotzea, mutatzen zaizu, hola bakaka zaudenean eta. Ez da, justo goizean jode, lehenu hona etorriak lehenu, eta
Elvis Presley joet, Zesategre joet, eta ez da, denetik, normalean denetik jotzen dira zen. Komentatzen zera, zesatok politara, zesatek. Bai, Zesaten asko usta eze. Getaira junitzan kontzertura da, goza izan zen, festetan, arrauna apuntaio 2 urte lehenu eta koarria bakin da, goza da izan zen. Ne gustatzen zait asko kantuz eskertu abestia. Bai, oso polita, oso polita. Eta ibupofeno Goiza, esoko goiza. Oie la hostia. Kanta politak. Bai. Oso, kanta martxosua da, ja, eta poza da transmititzeko eta polita. Eleak gazteak gara, zu okrez baino, 21. Hoi da, bai, urrengo astean 2, eta, bai, hauan gazte, eta ekipuaren orbanean gaztea, oso gazte ekipua, eta hola zeitzen den, sartu arte. Ni 27 ditu, eta ez dakit jakinda bizitza aurrera jarraitzen nuela. Nola ikusi nahiko zenuke zure burua hemendik 5 urteta. Ez da, hemendik 5 urteta, arraunean espero. 10, ikusiko, vamos da, baina, esperoet, 10 urte hauetan, zautzakin, primera jotzea, hoi zango zan nire ametsa, dudia, primera jotzea zautzakin, eta, alik eta gehen egiten zehako naiz, eta dena ematen, eta hortze den. Ametsa eta helburua dela esan dezakegu. Bai. Aurtetik, ez burren urtean ez, baina lanakin da frutua etorriko, ja. Bukatzeko Elias, bezerea mundu zogarri honetaz, zure kezkak izango dituzu nobela den bezala, zentzuria loak entzen dizuten bapu horiek. Ez da ez. Familia igual, familian kezka, ez da ez. Nik famili erdia bargo zenakat, eta orduan hango famili biziko bat. Zen? Bai, nire ama hangoa da, eta aita zauztarra, eta orduan hango familia eta berzemoz dago, eta kezka da. Kezka puntu hoi. Bizi izan duzu, zure bizitzan kulturu, nasketa hori eta erlijioa. Hoi da, bai. Hango kultura guzti diferentia eta hango bizitza da zehar diferentia, eta nahi asko laundut area txikitan eta juten eta familian beste ikuspuntu batetik ikusteko bizitza azkenean. Bai. Eliak mila esker momentua oparitzea gaitik benetan. Ez da zer. Bilaliko diago, agun bai, gure ikusleei. Vale, va. Agur! Adio.